gatik kateatuta gauzkate langile eta euskaldun jasanaz hainbat atake berriro ere bueltan zatozta zure zain dago herria jaso ezazu gure partetik ene kongi etorria. Eta zigorra oso osoik beteta gero, egun bat bera deskonta baik, gaur 2016ko iraian batin askatasune berreskuratu dau. Txalo bero bat, enekoi, ongi etorri! Eta hon, Ondarruko preso eta ieslasean zenidik altzakori, eurak merezira ben omenaldixe, jasotea. Txalo bero bat, zenidiai! Eta nola ez, Ibon Iparragirreri, mekora. Ibonena eta gaixorik dauden presoen kasua, Espainiako gobernuak euskal preso politikoen kontra daraman, mendeku eta salbuespeneko politikaren adieraz. On amatxure honen ibilbidi, eta zeuri binigotzuko gotin. Eta danak, holantzen banaka, zapi guztik entrega arte preso bakotxai ez dugu etziko. Biharren jarraitzi zuen guztioi. Ezkerra Abertzalean nixenin eta herri mugimendu nixenin biharren jarraitzi zuen guztioi. Batez be, herriko gaztiai. Gaur egunin, igual, errezara gauzak alde bateala eta norberak beran bizitzi. Baina burruka kolektibo baten sartzi be, politxera. Eta ezkerra nahitzu demon gaztioi be, aguantate erren eta jarraitze erren. Nahiko nauziat izelako baina, gazte sentioten izelako. Herriko zarre nahi, esan dut emoren ez dizelain zar. Eure be, musoat, eta nire errekonozimendu ikan dizena. Beti zezelako biharrin, inok izeskatu bai. Eutzi mesez, txaskoak hau zeuetan dizelako. Amatxu jaten ez. Gora Euskal Herria askatuta! Euskal Herria askatuta!
borrokatu. Konaitzul, Asier, Kemen, Iesgariak, Eusko gudaria gara, Eusari askatzeko. Gora Euskal errepresialiatu politikoak! Gora Euskal Gazteria! Gora Eneko! Bueno, eta hon, trikipote guen gora amendik asitxe herriko tabernetan argazkixak entzeko, bale?